arrastra. Mariaretza bialdu ala honean, ez aldaukegan nahiko leku berdun daitxun, jakin behar dukek ni torto zein naizen, Otxoa bezain argieneok, azerie bezain aztie, da arranoa baino urrutigo ikusteian, ne begi bakarrenekin. Ne inguru maiteriak gauza guztin gainetio. Iargie, euskie, errekak, biztik eta egaztik, ne laundetuk. Mendiko bakardadek launtzezik ne barru zer daun.